Eta amaitzeko beste kirol albiste bat. Eta ez da Athleticek kopako finala galdu zuela. Patxi Isko Osasunako presidenteak esan du emakumezkoen futbola antiestetikoa dela, baina hori esan da ez duela polemikarik piztu nahi. Guk ere ez dugu polemikarik piztu nahi, Patxi, baina zu ere oso antiestetikoa zara. Baina oso antiestetikoa.